gara, auzoaren malabaritza. Aldapan gara entzuten da postasuna irrika gogoak eta auzolanak dira arrategiko nortasun magikoa bat eta batzuk gara, auzonen ekilibristak honela izango gara euskaran ilusionistak, gora Arrontegi euskalduna. Arrontegin korrika jaia ospatzen, hasi gara goizeko 10:00 putzerekin, eta jarraitu dugu petoak egiten, gaztelu puzgariarekin, eta ordu batean egin dugu korrika auzotik. Hasi ginen korrikasen pasatzen zen Barakaldontik, orduan pentsatu genuen Inarazti taldea Arrontegiko komikiarekin jai bat ospatzeko euskararen eguna auzoan. Eta hau ja 3. urtea da. Pasan urtean ezen korrika pasa, baina gube ospatu genuen. Guretzat eta jende askorentzat da emozioa, irriak, urduriak, bebai. Sentsazio ugari hasten dira momentu bakar batean. Beti danik egin dugu, parte hartu dugu korrika egunean.